gai izan da euskal komikigintzan, jende askok aipatzen dut, aitortzen duen referentzia bat, ez da? Bai, nik uste gauza asko aldatu zitula Xabiroik, ez? Xabiroik 2005an sortu zen, hain zuzen, segurazki euskal komikiaren, eta ez bakarrik euskal komikia, inguruko komikiaren, Frantziako paradisua, merkatu frankofonoko paradisu hori aparti utzita, garai nahiko ahul batean edo eskaz batean, ez? Garai hortan ia ez zegoen nun publikatzerik, ia ez zegoen berritasunik urtean, euskal komiki berritasunak ia ez zegoen. Garai hortan Xabiroi sortu zanean, Astiberri ere, gutxi gora bera, garai berean pixka lehenago sortu zen, eta hasi ziren gauza batzuk mugitzen, ez? Eta batez ere, eta hori da aldizkari batek daukan indarra eta izateko funtsa, jarraitasuna duen publikazio baten inguruan sare bat sortzen da. Orduan, sakabanatuta zegoen egile multzo bat saretu zen aldizkariaren inguruan. Ardi galduak bezala, ez? Bai, jakin gabe nora jo, gauza batzuk egiten prentsan, batez ere umore grafikoa, gauzak tantaka ateratzen, eta aldizkariaren inguruan egile multzo hori sare bihurtu zen, eta gaur egun badago euskal komikigileen sare egonkor bat, elkarren berri daukagu, denok jotzen dugu besteen gana laguntza bila, eta horrek sinergia asko eragin ditu eta emaitza asko eman ditu. Normalen zure lanekin ere zerbait adierazi, mezun bat egon behar du, ez? Kultur jardueren batean. Nire ustez bai, nire ustez bai. Nire ustez galdera ez da zer, da zertarako. Zer nahi zen, ni izan naiteke gauza asko, baina izan naiteke komikigile, marrazkilari. Eta suerte izan dut, gizarteak aitortu didala nahi izate hori. Baina hori ez da nahikoa. Nik daukadan gaitasun hori zertarako jarri nahi dudan, hori da galdera, ez? Eta bai, ni esataria naiz, kontalaria naiz. Nik zerbait kontatu behar dut. Besterik gabe ariketa estetiko batek ez nahu betetzen. Orduan, jakina, nik zer den artea, ez da bai da sakon eta segurazki antzua ere bada. Baina niretzat bai da komunikazio ekintza bat. Orduan, zer esan nahi desun hori, zer esan nahi desun horrek ardaztuko du zure jardunaren atal gainerako guztiak, ez? Orduan bai, nik uste hori dela iturburua, ez? Zer esan nahi. Zer beharko genuke komikigintza orain dana baino zabalduago edo izateko? Edo behar badeko ez duzu horretan pentsatzen, ez behar da egin eta egin zabiltzalako, baina zer egin beharko litzatekela iruditzen zaizu? Badagoelako formularik edo? Nik uste borondatea da. Asko hitz egiten ege, azken aldi honetan, euskal kulturaren transmisioaren inguruan, hor defizita handiak identifikatu dira, eta hor alarma gorriak piztu zaizkigu, eta nahi dugu zerbait egin. Egin behar dugun lehenengo gauza da, gauzak egin, eta ondo egin. Alegia, lehenengo gauza da, komikia, novela edo filma eskutan izan, eta hartzaileari eman, ez? Hortan jardun behar dugu. Egiten den, inguruan egiten den beste guztia zoragarria. Baina hortan jarri behar dugu arima eta jarri behar dugu dena. Orduan, lehenengo gauza borondatea. Komikia lehen aipatu dugu, ez? Orain askoz ikusgarriagoa dela edo askoz gehiago dagoela. Nik uste komikiak ere ahalegin bat egin dula, bai kontatzen diren gaiak, bai ikusten ditugun proposamen artistikoak asko zabaldu direla
askoz anitzagoa direla. Lehen 80ko hamarkadako komikia aztertzen baduzu, Bideztuagoa zen, bat eta bakarra, eta hortik sartzen zinean edo ez. Gaur egun, zaila iruditzen zait irakurle batek esatea, ez dut nire gustuko esera aurkitzen. Orain badago hori. Nik uste badagoela gauza, proposamena oso zabala dela. Bai euskerazko komikian, bai beste komikian oro har mundu osoan.